Kaixo, Mikel. Kaixo. Arratxaldeon. Eskerrik asko. Mikel, gaur esklerosian hizkoitzari buruz hitz egin behar dugu. Ezagutzen dugu gaixotasun hori? Ez, nik ez nuen ezagutzen, tokatu zen, arte. Eta gero egia da, ba, gutxi gora bera, milatik batek daukagula, eta ez da gutxi. Eibarren 27 izan beharko ginen, eta ez da handia eta ezagutu beharko nuke. Eta nola azalduko zenioke ez dakien pertsona bat izter den esklerosi anizkoitza? Lehenik eta behin esan ez, zer estan. Neri kuadriako bat etorri zitzaidan esaten ia ela oten eukan. Ze hasi esklerosi hitzarekin hasten da, baina ez da ingaiztua, zaitu zulora eramaten bat batian. Hori esan da ematen du ez dala ezer, baina azkenean da gaitz bat neurologikoa, senda ezina, kronikoa eta degeneratiboa. Abizena dauzka, zora garriak. Eta gainera ba hori ez, ba, ziurgabetasunarekin dago lotuta. Eta gustatzen zaigu beti dana oso estu lotuta da izatea, eta honek justo beste kaldian jartzen gaitu. Zuri zerbaitetan aldatu dizu bizitza, edo zertan aldatu dizu bizitza? Bai, bai, azkenean pixkat presenteago egoten. Gure alaba zarrena jaio zanean 2013an, automatikoan, ez, bizizera, egunerokotasun horretan, eta bat batian konturatzen zera nola pasatzen ari den denbora, ez? Eta gaitza izan zen zaplada bat. Begira ze pasatzen ari den, eta begira zer daukasun galtzeko arriskua. Ni pentsatzen nuen gauza asko galdu egingo nintula. Beraz, zapladaren ondoren, Maitanek esan duen bezala, zer da, gaixotasunarekin bizitzen ikaste bat, Mikel? Bai, bai, irutzen zait laguntzen duela. Egia da baita ere, automatikoan berriz bizitzera ere eramaten gaituela askotan, ez? Aztu egintzen zait, sarri. Zer daukadan galtzeko hori, ez? Baina beste batzuetan berriz ere, ba, presente, hemen eta orain, lema erabiltzen dut, eta laguntzen dizu, ez? Berriz ona etortzen, begira zer daukasun galtzeko aukera, eta saiatu ondo bizitzen, eta gozatzen. Zer, behin bakarri bizi gara. Az gaitezen hasieratik, zuri etzi, San Blas egunez, orain dela, lau urte. Bueno, etorri zaizkizun edo sentitu zenituen zuk lehendabiziko sintomak. Zer sentitu zenuen? Mendian korrikari nintzen eta aldapan bera joaten nintzenean bat batean bikoitza ikusten nuen. Eta bikoitza da bikoitza, eh? Bikoitza ikustia. Eta bat batean hori ikusterakoan beldurtu nintzen eta mugikorra atera eta pentsatu nuen, aurkitu nuena izan zen, gain esfortzua izan altzala. Baina hurrengo goizian jarraitu zuen horrek. Eta bi goizetara ere bai, eta hori beldurtu nintzen. Eta lankide batek gari ara horazak beldurra sartu zidan ere bai esaten aberri iktuz bat izango zala, eta joan nintzen Mendaroko ospitalera, hasi zian probak egiten, da topatu zuten orban batzuk zeudela. Eta horrela topatu zuten horrek eman ziren pista zer izan zitekeen. Eta azkenean esan zizuten denborarekin, esklerosi anizkoitza zela zeneukana. Bai, niri lehenengo probekin esan zidatena izan zen, gaitz desmielinizante bat neukala. Mielinari erasotzen dio gaitzonek, eta zaku berean egon daitezke hainbat patologia, ez? Hainbat gaitz. Oraindik ez ziren ausartzen, esaten esklerosi anizkoitza zela, nik ez nuen ulertu zer zen hori, interneten bilatu nuen, egin behar ez den gauza bat. Betikoa, eh? Betikoa, bai, bai, bai. Zer ez den egin behar, dekalogo bat egitea badaukat, eh? Baina, eta bat hori da. Eta hor topatu nuen esklerosi anizkoitza, ez? Lehenengo aldiz. Da, pixkatola, sustua. Eta zer sentitu zen nuen? Nik ikusten nituen bakarrik urpildu nalkiak. Eta pentsatzen nuen oso denbora gutxian amaituko nuela hor, eta gainbera handi bat izango nuela. Gero gainbera fizikoa ere izan nuen, ze egiten dizuten probatako bat da puntzio lumbarra da. Epidurala bezala, baina likidua sartu beharrean, atera egiten dizute, aztertzeko. Eta hori eta kortikoideekin, ez nuen horik egiten, tensioan egoan goi-goian, eta oso egoera fiziko txarrean egoen. Ez da zerbait, espero desuna 38 urtekin, hola egotia. Beldur bat jaio zen momentu horretan, Mikel? Bai, guztiz, guztiz. Azkenean ezagutzen ez dezun horrek beldurra ematen du. Bat batean fizikoki hain gaizki egon da, eta psikologikoki oso gaizki egon da, pentsatzen dezu ordura arteko guztia amaitu dela. Eta ondo bizidan persona bati bat batean danak endu behar baldin badiozu,
ba, demaseko beldurra ematen du, ez? Ni pentsatzen nuen nere emaztia joango zala. Zertarako zaindu behar ditu bi alaba eta tonto bat. Bai, horre kronikoa, degeneratiboa, hor zen euskan, abizen guzti horiek, apiskate... Bai, bai. Dardarka jartzen zituzten abizen guzti horiek. Bai, ezagutzen ez dugunak beldurra ematen digu. Bai. Eta horrelako abizenak izan da, ba, oraindik eta gehiago, ez? Eta ba, momentu horretan, ba, susto handi bat. Susto handi bat da, eta, bueno, zorionez, ba, atzean gelditu zela, ez? Nire emazteak esan zidan, ospitaletik etorri nintzanean, bera bat optimista da eta esan ziren, ikusiko ezu honek gauza honak ere ekarriko ditu da, esan, jo, Maria, zeitez pasa, gauza bat animatzen saiatzea eta beste bat ja hori, ez? Emaztea aipatu duzu, emaztea beti ondoan egon da eta hori gauza handi izango da noski. No, demasa, demasa, ni ondo egotiaren kulpa handienetako bat beria da. Ose, azkenian hor egon da, babesa handia eman dit, eta lasaitasuna ematen saiatu da. Ze momentu askotan hori izan behar nuena. Eta beste askotan ere, ba, negar egitea, eta gaizki zaudenean batzuetan askatzea besterik ez dezu nahi. Eta berak horretan lagundu dit. Eta meritu handi, alkarrezketa igual berari egin behar zenio, ez neri. Eta seme alabek nola hartu dute? Ondo, ondo. Azkenean txikiak dauzka guentxe bost urte, ba, urte bete zeukan hau detektatu zietenean, eta nagusiak 8 dauzka, 8 eta erdi. Orduan bera gehiago konturatzen da. Ta ni saiatu naiz eurei azaltzen irutzen saidalako ikasi dezaketela zerbait, ez? Aita ez da errenditu. Paper batek esaten du gaitz bat daukala, baina ba bueno, hor jarraitzen du bere soroaiziekin eta bere optimismoarekin, ez? Da zerbait ikasi dezaketela irutzen zait. Asier de la Iglesia saskibaloi jokalariaren elkarrizketa batek klik bat egin zizun? Bai, ospitaletik etorri nintzanean eta osaba etorri zitzaidan osabetako bat, osabainaki, elkarrizketa horrekin, eta nik bakarrik lotzen nuen gaitzau gurpildu naukiakin. Eta bapatian ikusi nuenean, ostras, hemen dago tipo bat gaitzau daukana eta jokatzen duena saskibaloian. Ez nuen lotzen, ez da posible. Eta nire ate bat iriki zean horrek, ez? Optimismo puntu bat izan zen. Bai, zu ere kirolaria zarelako eta biak bateragarriak zirela ikusitzen nuelako? Bai, bai. Azkenian ez gaitasunarekin lotzen nuen gaitzau eta gainbera azkarrarekin eta hori aukera bat da, baina ba, bueno, nire kasuan ez da horrela izan eta beste kasu askotan ere ez dauka zertan horrela izan, ez? Orduan, ba, bueno, ba, eusten diot pixkat horri, ez? Jarraitu dezala horrela eta nik nahi de jarraitu kirola egiten, zazkenian ba, bueno, beste bizipoz bat ematen dit. Eta bizikletarekin Gipuzkoa zeharkatu zenuen? Kilometro mordo bat egin zenituen? Bai, bai, bai. Azkenian lehen zeago inun Segamaizkorri. Eta horrekin dirua bildu nun Ademigirentzat, ez? Gipuzkoako Esklerosi Elkartearentzat. Baina gero pentsatu du, jo, igual jendeak pentsatzen du orain hasi behar duela hemen bapatian maratoi, mendi maratoi bat egiten da, gainera ez edozein mendi maratoi, ez? Eta horregatik Gipuzkoako 89 udalerriak gurtzatziarena xuabe, zan beste modu bat esateko bizitza aktiboak badauzkala bere onurak, ez? Guztiontzat, baina ba, nire kasuan oraindik eta gehiago, ez? Eta gaitz hau daukagunontzat gehiago. Deigarri egin zaizun beste gozat izan zen, esklerosian izkoitza eta maratoia lotuta joan zitezkela, adibidez? Bai, nik hasierren elkarrizketa irakurrita segituen, ba, ordenagai ura joan nintzen, eta hasi nintzen bilatzen gauzak, eta ikusi nunean, hene, badago jendia maratoiak egiten dituna. Eta badago jendia mendian korrik egiten duena gaitzago izan da, eta aber. Eta topatzen nuen gauza bakoitza familiari bialtzen nion, ez? Etxeko eri bialtzen nion esaten, begira, eh? Hauek egin baldin badute, ba, kaso nik ere bai. Saiatu naiz. Zu deitu zenuen, Ademgi elkartera esklerosi anizkoitza zuen norbaitekin hitz egitea hori zelako zure nahia, eta lortu zenuen Juan Antonio Unzurruntzagarekin hitz egitea. Zertan lagundu zizun berak? Azkenian ikustea beste persona batzuk badaudela gaitzau daukatenak, eta gainera 20 urte, ba, Juan Antonio hori diagnostikatu ziotenetik, eta ondo zegoela. Ez? Hau da, batzuengan oso azkar joan daiteke eta gainbera izan dezaketela oso azkarra? Bai, baina beste batzuetan ez. Orduan, batzuetan bakarrik fijatzen nintzen gurpildu naulkian,
baina beste hori ere hor zegoen, ez? Eta Juan Antonio, ba, beste hori ere erakutsi zidan. Eta mesede egin zidan, ikaragarri.